Kaixo eta ongi etorriak otsaileko egun eguzkitxo honetan gure bulegora. Dakizuen moduan, hilabetero bideoak igotzen ditugu gazteinformazio.tik eta gaurkoan berrikuntzak ditugu zuentzat. Zakitu hartuko zareten, baino bulegoa ezberdin dago eta kolorez berdinak ditu. Beno ba, hilabete honetan egun batzuk itxita egon gara, pintak eta lanak izan direla eta eta ikusizakzkezu egon hain, ba, horren ondorioak. Eta txurillak, kolorarilekin, eta bueno, ba, horrek aldaketak suposatuko ditu, eta bueno, aldaketa horiek zentzu guztitan datoste, bai zuentzat, bai guretzat, eta bueno, ba, badakizue azkenengo urte honetan, ba, gutxi gora bera udaldetik, bueno, pixka lehenagotik onera, baldaketa zartzen gabiltzara lokalean, eta, bueno, pues, hau pixkat egokitu nahi do, ba, zuentza eta zuekonea gustu asko zetortzeko aukera izateko. Orduan ez izan zaratzaik eta gertuatu nahi zuten guztian. Orduan, bueno, hortaz gain, bai, bueno, bakitu, ma, otxaila, mukaera dela, baino itzein berde un gaia eta, bueno, gaur aurkeztu nahi zizueten gaia, ez da hain otxailakin binkulatzen, baino bai martxo hasieran gertatzen den zerbait da. Martxoak 8 egia esateko, bakizue nazioarteko emakume langileen eguna dela. Eta bueno, ba urnietan egin dugun proposamena edo aurkezteko asmoz nator gaur. Orduan, ba, aurrera ba. Bueno, badakigunez martxoak 8 aldarrikapen eguna da eta horretarako ba aurten urnietatik ondorengo programa aurkeztu dugu. Lehenik eta behin martxoak 8 egun berean, ba emakumeak ere jokatzen dute erakusketan aurkezpena ingo da, gero elkarteratzera eta azkenik poesia konfaldaz ba, poesia irakurketa. Horren ondoren, larun batean, emakume langileen afaria ingo da, eta, bueno, ba, bakizue emakume langileen taldiak antolatzen duela. Eta gero izango ditugu alde batetik zinegoaken edapena, eta bueno, azkenik ba martxoak 16an 7ak bat gaiztoetan gaiztoenan antzerkiak ba pixka bat pixka pekatu kapitalak nola ekidin edo nola aurre egin bueno, pues pixka antzerki oso interesgarria da eta denei animatzen zituet bertan bertaratzea.